Gure mundua, aur egun oso gora txarrean dago, gizakien jarreragatik naturazko gorputzen aurrean. Adibidez, itsasoak ditugu, hauek bubogotatako zaborrez beteta dago, batez ere plastikoz. 2015an munduko populazioaren 129, 2200 gutxi gora bera ez zuen edateko ura, kutsatuta baitzegoen. Pentsa ezazue planeta honen, babes geruzan kutsadura guzti honen eraginez apurtzen ari dala. Eta beraz, babes barik geratu gaitezkela. Hori dara eta eguzkiko izpi ultramoreak lurra sartu daitezke eta beharriz ere zute larriak sortu. Estratosferako geruza garrantzitsu bat, ozono geruza, gutxiz gutxi izten ari da munduko mailako beroketagatik.